pixkat, patu frustrante baten historia ezela, bueno, hau izango horren transgresioa, bigarren parte hau, hola motxian esplikauta, más o menos. Eta musikalki, ez tonerretik jarretzen duzue? Bai, ni uste betiko antzeko biretikan segitze duela, osea, bai. Bueno, kontzertu amaitutakoan, aneukiko duzue mertzana. Esan beharrak hau, ez zaigula hau vinilua eta disku ibirrizena, baina, bueno, aurreneko diskuak hau, eta, bueno, mertxana ere, osea, Hori da, Iberiz ondino ez da llegatu, baina, bueno, Moira bai badago, disko bikoitz honen lehendabiziko partia, eta, bueno, kamisetak eta bar, egurre, eta ongi etorriak.
zestugatik.
Bai, eskerrik asko. Bueno, beste bi azkenak eta bazkaltzea. Bona, zu hor mertxan akarri deu, diskua ez, baina, bueno. Es lo que hay. Geo bomberenako estanian ongo gea beste disko ehar pila bat saltzen, da, bueno, handi pasagero, ba, egongo gea. Ekarri zerbeza pare bat.